Gaurkoan sarreran aurreratu dugun moduan Mikel Bezun artea daukagu gurekin. Iratxe kontsumitzaileen elkartetik dator beti bezala eta gaurkoan zeri buruz arituko gara. Etxe bat saltzerakoan zer hartu behar den kontutan alde batetik eta bestetik dentistaren gana joaten garenean eta kalteren bat dagoenean nola erreklamatu ahal dugun. Arratsaldeon eta ongi etorri. Berdin. Gaiak hoiek dira. Bai, gaur ekarri dugu, bueno, iratxe egiten duen aldizkaria, ziertzo izena duena, hiru hilabetetan bina ateratzen dena, eta hortik, ba, atea ditugu hiru lau, bi artikulu, eta, bueno, bi artikulu horien aipamena egin dugu. Bai, etxeen aferarekin hasiko gara? Bai, izan ere, bueno, noiz edo batzutan tokatzen zaigu bai etxea saltzea, eta etxea saltzeko jotzen dugu inmobiliaria batera eta tira inmobiliariakin sortzen den harreman juridiko horrek batzutan edo arazo iturri izaten da eta orduan horri buruz aipamen batzuk egin ditugu. Bai, agentzien bitartez egin daitekelako edo eta gure kabuz hasteko, ez? Bueno, Espainiako araudiak ez du behartzen agentzia baten bidez egitera, salmenta hori. Norberak ere bere kabuz ere saltzen aldu bere etxea, gertatzen dena, bueno, eta nik erran nuke gero eta goiagotan alaiten dela, izan ere internet laguntza handia da hortarako, denok badakigu ere guk gure iragarkiak ezin zilikatzen ditugun toki horietan ere inmobiliariak ere zintzilikatzen dituztela edo portal berberak erabiltzen, beretsuak erabiltzen dituztela. Bakarra inmobiliaria baten bide saltzen baldin badu, inmobiliaria berak bertzelako zerbitzuak ere eskaintzen ditu. Hasteko, beraiek erakutsiko dute etxea, erakutsiko dute klientei, eta gero bertzelako informazioak eta tramiteak edo egiten dituzte, ez da? Hori dela eta jendeak haunitzetan inmobilietara jotzen du eta batzutan kontratu bat sinatu eta bertze batzutan sinatu gabe baina inmobiliaren bidez saltzen dire etxeak. Eta zer da orduan kontutan hartu beharrekoa? Bueno, gauza haunitz, baina guk gaur nabarmenduko ditugu hiru lau gauza. Alde batetik presa izatea ez duela laguntzan bat ere, pixu bat saltzerakoan, ze horrek gauza gaizki egitera eramaten gaitu. Eta bigarren gauzaren duguna da, gauz guzikin gertatzen den bezala, edo alor guzietan gertatzen den bezala, badaudela inmobiliariak lana ongi egiten dutenak eta gaizki egiten dutenak ere badaudela. Ordan kasu emateko eta gauza ongi egitea komeni dela, ez da? Lehenbiziko, nik uste dut garbi gelditu dela, gu bakarrik saltzen aldugula, baina gu bakarrik saltzen baldin badugu, pisua gu gero erakutsi behar dugula, edo hainbat tramiteak gu gure gain hartu beharko ditugula, ez dela? Interneten ere badaude inmobiliariak gure pisuak saltzen dituztenak, baina inmobiliari horiek gaina gutxiago kobratuta egiten dute normalean. Baina hori ere guk ikusi duguna da, inmobiliari horiek batzutan komisioa kobratzen dutela, pisoa saldu, edo ez salduta ere kobratzen dutela. Hau da, gestioak in baino lehen kobratzen dute komisio bat, eta gero ez dutela bueltatzen pisoa salduta ere. Hori alde batetik. Eta gero ere, komisiori kobratzen dutela gure iragarkiei publizitatea emateagatik, baina gero bertzelako gestioak ez dituztela egiten, baina gestio guztiak guk egin behar izaten ditugula. Hori da guk ikusi duguna. Tokiko edo gure karriketan dauden inmobiliari horiek bertzelako gestioak ere egiten dituzte. Horiekin batzutan kontratu bat egiten dugu, batzutan esklusibitate kontratu bat egiten dugu, bertze batzutan ez. Nik uste merezi duela aipatzea esklusibitate kontratu horien inguruan zalantza haunitz badaudela, badaude sententziak erratuntenak esklusibitate hori abusiboa dela. Eta ez dagoela justifikatuta inmobiliaria batek
esklusibidade kontratua firmatzea matea. Baina, azkenean zu zara jabea. Hori da, eta orduan, ba, bueno, badaude sententzik, ba, esklusibidade kontratu horiek, bueno, balio gabetzen dituztenak, ez da? Beti ere erranen dugu, eta nik uste ere kontuan hartu behar dela, sententzia berdinek edo sententzia horiek ere, ba, ontzat ematen dutela edo onartzen dutela, ba, inmobiliaria batek kobratzen alduela, baldin eta pisoaren salmentan nolabait eragin baldin badute. Hau da, pisu bat salduta, inmobiliariak frogatuko balu, beraien laguntza ezinbertzekoa izan dela, orain inmobiliariak eskubide izan luke, kobratzeko, hor lan bat egon delako. Hori ere nik ustot nabarmendu behar dela. Zer batzutan ere, bueno, hortik ere arazoak etortzen dire. Batzutan jendeak erdagoa, nire ekabu saldu dut, nizuzenean saldu dut, baina gero inmobiliarek izanen balu modua frogatzeko eroslea inmobiliarian bidez agertu dela, edo berak ezarritako iragarki baten bidez gure gana jo dula, orduan inmobiliariak guri komisio bat erreklamatzeko modua izanen luke. Bai, zerbitzua bete duela. Zerbitzu bat eman duelako, hori ere nik uste kontuan hartu behar dela. Zein kasutan ere, inmobiliariakin kontratu bat egiten baldin badu, komini da hor kontratu hortan azaltzea ongi inmobiliarian datuak, gure datuak, etxan datuak, eta baldin badago komisio bat kobratuko duna, komisioa zenbatekoa den. Aldez aurretik errenen dugu, komisioak normalen hiru bortz artekoak izaten direla. Hortik gorako komisio bat errain nuke garestia dela, eta hortik berakoik ez dugu, alakoik ez ditugu ikusten, ez dira ikusten. Arazo bat baldin badago komisioakin, edo jakiterakoan ere inmobiliaria batek belanan gatik kobratzen alduen, edo ez, bertze arazo iturri bat izaten alda, pixo bat erosi aintzin, ba, firmatzen diren dokumento horiekin. Arras, anticipo, edo reserva, aurreratutako izeneko bat dokumento horiekin, ez da? Batzotan ez da garbi gelditzen, sinatzen dugun dokumento horrek nolako balioa duen. Orain jendea batzotan, aixe firmatzen du, kontuan hartu gabe firmatzen dugun dokumento horrek sekulako garrantzia duela. Bi aldetatik ere. Batzotan batek sinatzen du dokumento bat, eta iruditzen zaio, dokumento hori sinatuta gibelat egiten alduela, hau da, sinatu du dokumento bat, batek sinatzen du dokumento bat, reserva modukoa ba, gero etxe bat erosteko, ziurtatzeko, gero etxe berari zera alduko diotela, eta baino, pensatuz gero bertze etxe bat aurkitu, edo finanziazioaz badu lortzen, edo dena delakoa, ba, gero dokumento hori hautsi, eta diru hori galduta, ba, gibelat edo atzera egiteko aukera izanen dula, baina beti ez da horrela gertatzen. Ze batzutan dokumentorik edo kontratorik sinatzen dugularik, kontratorik sinatuta gu obligazio hartzen dugu etxerosteko. Ordan, arras importanta da dokumentorik sinatzerakoan, dokumentuan bertan agertzea garbi, gero ze dokumentoa firmatzen ari garen, ze balioa duen dokumento horrek, eta gero ze aukera dagoen. Adibidez, ni bi epai ikarri ditut, bi epai, ba, diferenta biek, adibide moduan, ba, baliogarriak izaten aldirenak. Batean, batek ordaindu zuen, 3.000 euro, erreserba bezala, gero, ikusi eta finanziazioa edo prestamo etzula lortuko atzera egin zuen, eta joan zelarik diru eskatzera, orduan saltzaileek errantzion, ez inmobiliaria bakatu, errantzion diru hori galduko zuela. Galduko zuela, firmatu zuen paperan agertzen zelako
ez bazuen erosten, diru hori, ba, saltzaileak, saltzaileen dako izan entzela. Beste kaso batean berriz, batek ordaindu zuen diru bat, seinale bezala ere bai, edo reserva bezala, baina dokumentu hortan ez zen deus aipatzen. Eta ikusita bertze, bueno, erosleak aurkitu zuen bertze etxe bat bere gustoko zena, eta orduan uste zuen honek diru hori 2000 euro horiek lehenago ordaindutakoak galdutuko zituela, baino ez bertzai. Ba joan zelaik, inmobiliariara joan zelarik erratera, etzuela erosiko, ordan inmobiliariak errantzion, ja konpromiso hartua zuela etxe erosteko. Eta saltzaileak nahi baldin bazuen bartuko zuela etxe hori erostera. Erostera. Kasu hortan, erosleak adostu behar izan zuen saltzailearekin zenbat ordaindu, kontratu hori hausteko, edo kompromisoi hausteko, eta saltzaileak bera etxea erostea ez behartzeko. Orduan, dokumentoa izaten alda alde batekoa edo bertzekoa. Izaten alde dire diferenteak. Guk horri erraten dugu, arras penitenziales, kasu batean, edo arras konfirmatoriaz, bertzean. Arras penitenziales direlakoak izanen ziren, lehenbizikoak aukera ematen dutenak diru bat galduta gibilat egiteko, eta berriz, bertzeak arras konfirmatoriak direlakoak izanen ziren bigarren kasukoak. Alegia, horiek firmatuta bi alderdiek obligazio hartzen dute etxe erosteko. Susto horiek ez izateko, komunia jakitea ze dokumento firmatu dugun. Zuzenbidean inmobiliaria da guri informazioaren eman behar diguna, sinatu baino lehen. Baina beti ez da gertatzen, edo inmobiliaria beraiek ere batzutan zalantzak izaten dituzte, eta orduan ez dute informazio, ez diote klientei, informazio zuzena ematen. Bai. Betire erranen dugu, eta gaia egitzeko, agentzia informazio zuzena eman behar duela, eta saltzen den etxaren gainean ematen informazioa edo publizitatea zuzena izan behar duela. Hortako bat dugu errege dekretu bat, 1989 urtekoa, eta oroar kontsumitzaileon araudi guztiek. Denek bat egiten dute araterakoan, inmobiliariak ematen duen informazioa zuzena izan behar duela. Zuzena ez bada, erosleak aukera izanen du erreklamatzeko jakina. Edo zenbait kasutan ere kontratua usteko, baldin eta erosteko aukera hartu baldin badu okerra den informazio baten gainean. Ez da? Hori dena kontuan hartuko du. Ba, nik uste dut argi geldituz dela, izan behar nintza igula, bai, dela. Orduan, dentisten beste kontu bat daukagu, arazoren bat daukagunean, ze nora jokatu dezakegu? Bueno, dentistekin... Ezberdindu behar da... Zoritxarrez, ba, arazok gertatzen dire. Eta gure gana, etortzen da jen dauniz, dentistakin arazo bat edo bertze izan duena. Arazo bertzelakoak izaten dira, arrun diferenteak, eta ordan banan aztertu behar dire. Aipatu nahi nuena da, egun badugula jurisprudentzia luze eta zabala, eta jurisprudentzia honek goz bat defendatzen duela, edo aman komunean goz bat baduela. Eta da, dentistek iten dituzen tratamentu hauniz, estetikoa dela nagusiki. Bai. Orduan, dentistek tratamentu bat gauzatzen dutelaik, hor helburuak betetzeko obligazioa badagola. Eta hori da, gaur labur, nabarmendu nahi nuena. Ez dago zabera,
midikura joatea eritasun bat tarteko, ze midikoan obligazio izanen da beti, itea alden guzia gusendatzeko. Bai. Baina erran bezala, dentistan gana joaten garelarik, haunitzetan joaten gara, zakit, zulo bat kendu nahi dugulako, hortzak zuzendu, edo zer dakita, bertzelako arazo estetikoiek ba, konpontzera, ez da, joaten gara. Eta dentista gurekin hartzen du konpromiso bat. Eta da izuzen, helburu bat lortzea. Izanen da, arazo estetikoi ba, konpontzea, ez da, edo bideratzea. Ba, beti ez da lortzen, beti ez da lortzen, eta kontrakoa baizik, batzutan bertzelako arazoak sortzen dira. Eta hortik eta hortzen dira reklamazioak edo arazoak. Ba, bueno, erran bezala jurisprudentzia luze eta zabala da, eta kasu hietan ba, epaiek onartuta helburua bete behar dela, ez bada betetzen, kontsumitzaileei etortzen diote reklamatzeko eskubidea, eta kalte ordaina eskatzeko eskubidea. Ni nahi baldin baduzu, hiru bat epai aipatuko dugu labur, labur. Batean, bat joan zen dentistaren gana, bi agin, bueno, behagin ateratzeko tukirik etzuelako. Ba, orduan, dentistak tratamentu bat intzion, ba, agin horiei ba, tokia egiteko. Ba, hiru urteko tratamentua eta gero, gaztea zen, hiru urteko tratamentua egin eta gero, helburu etzen bete, aginak ez ziren atera. Gainera, gero, bertzelako arazoak sortu ziren hortan, ba, tratamentua eta gero. Ba, kasu hortan, epaiak, bueno, erabaki zuen, klienteak ordaindutakoa, ba, dentistak itzuli behar ziola, eta hori ez ezik kalte ordein bat ordaindu behar ziola eragindako kalteangatik. Bai. Kalteangatik. Bertzen sententzi bat ekarri dutenan, edo hemen aipatzen dena, hortan, bueno, erraten da, batek tratamentu bat kontratatu zuela dentistakin, baina dentistak kontuan ez zuela hartu eritasun bat zuela paziente honek, tratamentua aurrera eraman zuela kontuan hartu gabe, pazienteak edo klientak zuen eritasuna, eta hori dela eta ba, helburatzen bete. Ba, hori kontuan ez hartzeak ekarri zuen helburuaz betetzea, eta horren epaileak kasu honetan ere errantzuen bak dentista gaizki jokatu zuela, bai. Eta orduan klienteak ba, klientei itzuli bartziola dirua eta hori ez ezik ba, kalte ordein bat ordaindu. Ba, bueno, alako sententzi hauniz baditugu eta horrek erakusten digu batez ere ba, dentistan gana joten garrarik haunitzen eta haunitzetan bilatzen dugun tratamentua helburu tratamentuak helburu estetiko bat baduela eta helburu hori ez betetzea, kontratu ez betetzea ekarriko lukela eta orduan kontsumitzaileek ba, beti erreklamatzeko aukera izan bai, lukela. Berdin duela arrazoia, guk badaukagu hor, bai aukera. Hori da. Eta bueno, orduan erranen dugu gero erreklamatzea beti ez dela errex suertatzen, ze batzutan hor zer den tratamentu estetiko eta zer den eritasuna sendatzeko edo osasunaren inguruko tratamentua ezberdintzea batzutan ez da inerresa gertatzen. Ez da inerresa gertatzen. Hori dela eta dentistakin kontratua ongi itea arrasi importantea da. Oda, kontratuan gu dentistakin egiten dugu kontratuan gure datuak ez ezik eta dentistan datuak ez ezik beti agertu behar du tratamentua zein den, helburua zein den, tratamentu horren helburua zein den eta kostea edo prezio. Hori izugarri importantea da. Ze horrek hauniz lagunduko du gero arazo bat gertatzen baldin bada bereisteko edo jakiteko argitzeko nolako tratamentua zen, zertarako zen
eta jakiteko ere ba helburua bete den edo ez den bete. Akitzeko erranen dugu, haunitzetan dentistek tratamentoa finantziatzeko aukera ematen dutela, eta bakarrik erran, helburua ez bada betetzen klienteak prestamu ordaintzeko obligaziorik ez duela izanen. Zer dire, kontratuak lotuta daudenak. Lotuta daudenak. Orduan, bi kontratuei lotuta egonik, legeak aukera ematen dio kontsumitzaileari prestamu ez ordaintzeko baldin eta kontratu nagusi hortan ez betetze bat baldin badago. Hau da, kasu honetan, dentistak bere helburua ez badu bete. Baina hori dena aurrera emateko, erreklamazio aurrera emateko baldin eta arazo bat gertatu baldin bada, arrazo importante izanen da kontratua behar bezala egitea. Orduan, labur bilduz, lehendabiziko gaiari dagokionez, agentziaren bitartez saldu nahi baldin badugu gure etxea, kontutan hartu behar dugu zen nolako kontratua sinatzen ari garen, bi mota daude? Bai inmobiliariakin nolako kontratua egiten dugun, jaketeko inmobiliaria ze obligazioa dituen, bai. Eta gero eta bertzetik, bai inmobiliarietan firmatzen diren kontratu horiek, erreserbak eta egiteko, bi motako direla, konfirmatorias eta penitenziarias izango litzatekin. Horrena, eta zer firmatu dugun horrek bere ondorioa izanen duela. Eta orduan, arrazo importantea dela bere iztea eta jakitea nolako dokumentua edo nolako kontratua firmatu dugun. Bai. Bai. Euskaraz izango litzateke zigortzaileak, penitenziarias edo konfirmatorias bai ez dakit nola izango litzateke itzulpen teknikoa baina. Bai ez tatzekoak ez dakit nik ez du begiratu baina. Eta bigarren gaiari edo kontuari dagokionez, orduan ongi zehaztu behar dela, zertarako joaten garen, zer den egin nahi duguna eta eskubidea daukagula. Kontuan hartu eta dentistara joaten garelarik haunitzetan bihatzen dugun tratamentori, tratamento estetiko bat dela, dentistakin egin behar dugun kontratu hortan ongi zehaztea dena, tratamentoa ze helburu bihatzen duen ongi zehaztea arrazo importantea dela. Gero jakiteko gauzak ongi joan diren edo gaizki joan diren. Zer horrek gero bere ondoria izanen duen dudia. Bai. Ba, nik uste dut ere, kasu honetan argi gelditu dela. Ez dakit zerbait gehiago aipatu nahi duzun? Bueno, dire, gaiak, bueno, hamaika... Kontsulta... Ari mutur bat izanak, eta, bueno, luze solasteko maten dutenak, baina, idei horiek garbi baldin baitugu nik uste dut, geroko, bueno, gure baliabideak, bai, izango ditugula. Ba, mila esker, Mikel, gaur ere gurekin egon izanagatik. Zuei. Hurrengora arte. Gara arte.